Azenario eta erremolatxa guztiak. Zer moduz? Dena ondo, dena mondongo. Gu pozpozik gaude. Ondo pasatzera gatoz. Eta zuk ere alaxe egitea nahi dugu. Zarauzko udaleko kultura sailetik diru laguntza bat jaso dugu bideo batzuk egiteko. Eta hauxe da aurkeztu genuen proiektuaren izena. Zarautz, bakarra munduan. Izenburu bat eta kareta bat. Tira, ez zaigu oso kareta fina atera, baina... Aizue, hau ez da Telecinco. Hala ere, aukeratu dugun izenburuarekin arro gaude. Ez dagoelako gurea bezalako herririk munduan. Adibidez, alde zaharrean bizikletak aparkatzea ezinezkoa den herri bakarra da gurea. Adibidez, txanela daukagu edo txanela geneukan. Malen, irekita jarraitzen du txanelak? Bai, uste diriki duela. Denbora asko egon da itxita, baina... Imanol, oain gaztia beste zulo batea jutea. Zauzalitoa. Zauzalito, ez dakit, baina txanelak eskailerak jetxi eta intzinan ora eramaten gintuen. Antro ilunazkoak badira beste herrietan ere? Baina ez, ez daukate txanelarik edo... Zauzalitorik. Nek ez topatuko duzu Zarauzko etxeen prezioak dituen beste herririk munduan. Gurea, monopoliko azken kalea da. Hipotekerria. Bertan eroritzen bazara, aparta hotelak egiten amaituko duzu. Bakarra gara munduan, amena barrentzako ere. Beraien promozioen top one. Nik serio. Zarauzko armarretik baleak enduko nuke eta amena barren logoa jarriko. Ez da, Mikel, ze Zarautzen azkenekoz balea ikusi zenetik... Bai, Manol. Azkenengo balia etorri zanetik, denbora pixka pasada. Oain balia gutxi, baina surfistak antxua baino gehiago. Gure hondartza ere bakarra da. Hasi, arraldean hasten da, baina bukatu inoiz ez, inunez. Gutxi gora bera, herriko obrak bezala. Hasi, etengabe hasten dira eta bukatu inoiz ez. Eta ez, ez dago Zarauzkoa bezalako hain molla txiki eta salau... Eta salaurik mundu. Eta salaurik mundu. Zarautzek ditu euskal youtuberri guapuenak ere. Dudari gabe. Hau importantea, badakizue beraz. Eman like, utzi iruzkinak eta arpidetu. Ostia! Zarautz, Zarautz bakarra da munduan, bai. Besteak beste, arginanok pintxo bat eskaini dion herri bakarra delako. Tolotxo! Eta ze gehiago munduan guk bakarri dauzkagun gauzak, ba... Xanti ardotegia adibidez. Txaparrua. Getaria inonez bezala ikusten dela Zarauztik eta Lazpiur. Ia, museo bat den arropa dena bat. Zarauz da, 20.000 biztanletik gorakoetan, euskara gehien entzuten den herri bakarra. Baina, tintxauspe bezalako jende ilustrea eman duena, metro kuadroko euskal idazle dentsitatea handiena duen herria, apaindegi, farmazia eta kafetegi gehien dituen herria, merkadonak oraindik lokalik ireki ez duen herri bakarra izango da Zarauz. Eta aipatu genitzake auzoko festak, jako, kroasanak eta surfisten sindikatuak. Zarauz. The only one in the world.